Durangoko azoka bor dago eta gure gaurko gonbidatuak tartetxo bat hartu du gugana etortzeko kosinatzera ara jun baino lehen. Bai, Xabi Solano etorriko da diska berriarekin eta irrikitan nago barruan zer dagoen ikusteko. Bai, gurekin izango da Xabi. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Xabi Solano jauna, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Hemen diskakin labetik atea berria, Epelatan hasio goendikan, Bai, bero da. Bero, haze, ore bat izango egezta, zenbarren diska, hemen ez nebetzakin. Baina, 8garrena. 8garrena. Hoi da. Eskerrik asko, tarte bat arteek Durangotik anonea etortzeko, eta azken ere bai, entzun diat izango dala, hori ere... Bai, hoi da, 8garrena da azkena da, bai. Ostras, zeuze berezia, ez da? Txitxare asko tripan, oze... Azkena da, eta gainean izenburuare aspalditik pintxatu genuen azkeneko diskoi matea, eta hemen da, azkenian. Hemen da diska, hemen da Xabi Solano, eta zukalden zemuz moldatzeaiz. Bueno, moldatzeaiz. Moldatzeaiz, bale, ikusiko zue, elkarrekin ingo du sopa japoniar bat, ikusiko zue oso berezia, eta aldi berian, bere ibilbidea ikusi, eta zehoz ikaste alin bazegan musika munduan, ezin hau, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Xavier, garatuko izuet pausuz tonjiru sopa nola itean. Zue onda zaude gaina Japonen, ezta? Bai, askotan. Eta han sopa oso salia dituk, ezta? Ramenak eta bestiak eta... Asko gustatzen ezki, bai. Baina hau ez dut sekula. Bueno, gaur fratuko deu, gero segurunare Japoniar bat egongo bada ikusten, bueno, Joseban ikutuakin, gure sopa ingo deu, tonjiru ikutuakin, ez dakit tonjiru sopa Joseban ikutuakin, baina hau xe ingo jau. Ingo deuna da, beitu, sopa bat, sustantzia hondikua, eta han normalen gozaltzeko erabiltzen du. Eta ingo deuna da, alde ontatikan, alde hemen dakaun osagai guztiarekin, hemen dakaula rabanua, dakau hemen tipulina, azenaiua, perretxiko batzuk, tofua, hemen dakau aragi pusketa bat, hemen sesamo olioa, xibuleta, hemen dakau miso, hemen dashi, eta hemen jengibria. Hau da, bi hauek dia pixkat esate bateako, nola dia pastillita sopa eguen indarra emateko horietakoak, abekren eta historia horietakoak, holakoak baino japonesak. Eta dia honedaka behitu usaituzak, ze arrai sopa, arrai hola latzan usaia sekak, eta beste honek ordia sekak pixkat hola sojan ikutua. Sojan ikutua eta sustantzia erra daka. Eta hemen ingo deuna da, lehen da bizi, sesamo olioan aragila markatu. Aragila markatu ostian, barazkik botatzen jungo gea garbituta, hoi ostian jungo gea baita ere perretxiko eta tofu botako deu, eta hoi guta geho botako deu jengibria raiatuta, baita ere pixkat emendikan eta beste pixkat emendikan. Eta hau utziko deu sukaldatzen. Bai, ingo deuna da, xibuleta, fresko bukaeran bota, eta tipulinan berdia ere bai. Bukaerako utziko deu, eta ea sopa plateraratzeko dauren garaian, orduan botako jau. Eta hau aberaztuko deu beste txerri pusketa honekin. Hau ingo deuna da, egosi. Egosiko deu, baratzu ja, hemen dakau ospina arrozana, txakolina eta soja. Ingo deuna da, lehendabizi lapikoan ondo markatuta da honean hoize dena barroa gota, urez bete eta ingo deuna egosten utzi. Ondoren ingo deuna da, atea, moztu, markatu eta sopan gainean jarriko dugu, plateraratzeko garaian. Eta hoi gutxi balitz, kurruzkari bate bai prestatuko dugu. Hemen dakau, arroza noblea honei ura emango jo, pixkat, hola likotxu gelditzeko, erdinan jarriko dio, hola algatxua, gio beste osto bat, eta gio ingoitugu irukitxuak moztu, prejitu, eta sopa nebai kurruzkari bezala jarriko ditugu gainean, bale? Bueno, eta hau iten diagun bitartian, labanai eta mingaina eman bertzio, bale? Este garrixa baino moldatuko baitu. Bueno, ningo etena da aragila markatzen jun, eta baitarin berdetena da, hau markatu, zuan ibiliko naiz ni, bale? Eta zuk ingo jasuna da, adibidez,
azena jo hau, pusketetanin, tipulina ebai, eta geho berkoete bai, baratzuri ale batzuk ateatziatik. Jungo gaitu pixkanera, bale? Erki. Eta hau esan da, hoi da, mingaina eban berdio. Venga, hemen digan atea berdet, beste lapikutxu bat, beste hori martxan jartzeko, eta bueno, ze muz, Durangoko azokan, atope, A tope, ze gauza polita Durangoko azoka, Eharra da, bai. Eharradek, hemen euskaldunentzako, eta... Bai, gu azkenean horre behi da, gatu, beti urtia bukaera, Durango azokon ez etortzean, Bai, ez da. Eta aurten Durangoko azokan, pentsatzea, bueno, burburian dabilela, beti bezala, etzekia ze impresio eukien jendiak, azkenengo diska, bukaera, kontatu bizkara, bueno, jendia ze somatueken. Jende asko triste, ez? Bai, ez da? Bai. Pena handiakin, eta zeatik, eta, bueno, azkenian beti izate dugu, ez? Denak dula bukaera bat, eta, bueno, tokatu zaigu, eta hola zea. Eta bukatu ezu, eta guandik gaztea, osea, zinio bez, eta? Oida. Proiektu asko dazkak geho ja aurrea beira, edo... Guaingoz 2008ko bira, eta 2008an, bai, azken kontzertu. Hori, que guandikan urruti gelditzen, 24 eurra eman berdio zue. Zer da jasue, kontzertu asko lotuta? Pila bat, eukiko dituzue nahi aina, ez da? Batxugu bai, udako ja kontzertu desenta ditu, eta baina bandik ezin dut esan. Ados, abri. Gero nahi dikena sare sozialetan sartu, eta ikustia, eta jungo dituk ikusten nundi noa ibiliko zaten. Eta zezan bernian, desandek Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo eba ibiliko zate, diska honekin biran? Bueno, prinsipioz bai, Katalunia eta Madriden da ibiliko gea, eta, bueno, Japone hor dakau, juteko asmuakin, eta bueno, bai, gehien bat Euskal Herri joko. Aurten igual sopa jakutzi berdiokan japonesain olain, Igual bandikan, prepatuko dikam. Prepatuko di sopa emat. Ondo. Bueno, eta esnebidean, diskan izen berria, esnebidean, zergatik handek izena? Bueno, azkenian... Esan dekela gaina buruan zen dutela azkenengo diskan izena hori izango guala? Bai, azkenian da, izjokua, ez? Esnebidea, esnebeltza, esnia ez da beltza, esnebidea berriz Via Laktea hori da, baina gure esnebidea ez da Via Laktea hori, ez? Hortik antzan pixka bat eta ez dakit. Azkenien bide bada, azkeneko diskoa baita ere bidaia handi bada, Los Angelesen grabatu dugu, Rafa Sardina ekoizleakin, eta gero kolaborazio pila bat daude, adibidez dago Nova Yorkeko abeslari bat, dago Txambaoko abeslariare bai, baita ere Mexikoko Flor de Toloatxe beste talde bat, Euskal Herritik Xiberrutz taldeak ere bai parte hartu dugurekin, eta bai, azkenian da bide bat bezala, bidei bat. Holtzetan ebai topatuko ditugu behaiek batzutan? Edo baten bat kolaborazioen bat edukiko dek? Batzutan izaten da, bai. Batzutan igual justu tokatzen zaigu kontzertu berdinean elkarrekin egotia, eta, bueno, sortxe itxen dugolako bikain. Bueno, eta azkenengo diska hau, musikaldetikan, oso desberdina topatuko, esentzia pentsaten dezuena horre ongoala, baina ez dakiz ze topatuko daun zehazki. Bai, azkenean gu beti itxen dauna da, musika estilo ezberdin pila jorratu, eta euskerakin hizkuntza ezberdinak nahaztu, ez? Eta betire trikitixa horre onda, ez? Eta guain gontan berdina, dago regea, dago musika elektronikoa, dago korrido mexikar bat, bai, doneti dago. Zuna, zema abesti ikusiko izkila? Zazpi abesti. Ona. Vale, eta basekia, bueno, ni bideoklip bat ikusi ja, behin eta berriz, ez da? Hoi da. Zizan dekena, zera, Lamarikin, ez da? Lamarikin, oi hartzunen grabatu beno. Oi hartzunen, hor ikusten du, bai, nitxasontziak eta bestia, eta bai, ikusi, ze polita, eta... Bai, eta behakin lan egitea, kristena izan da. Zen itxan bau aspalditik entzuten dut, behakin dako kolaborazioak, bai, Ricky Martinekin, Jarabe Palokin, da guain gurekin egotia, ba... Kriston egorea, ez da? Hau nola moztu berriz, oso txikitan, o... Ba, nik ustean nahi kondu ikusti datori. Hau horrekoiak gero freskoan botatzeko, ingokenak hori hormen organikoa bota, eta emango jatenak azen joantzako zurigailu bat, zuritu, eta hoinaken bezalare bai. Puxet eta moztu, eta hau hemen utziko jau, gero elkarrekin botatzeko dena. Oso ondo. Vale, oso ondo, hemen ingo dutela kutsarita batekin bi vuelta eman.
Eta ikusiet horren hasieran ez, baina bukaeran euskeraz da nabeste ikela. Zemuz moldatuan, zemuz kostazitzakon edo... Ba, uste baino beto bintzun da... Gaina tezetak eta oso ondo, eta... Ni baino beto, zeuru. Eta doinuak zire zino, ikusten degor, zea gotza dakan egila esan, Esan nion, erranikoa ematen zu. Erranikoa, astigarrakua, onda. Eta abestia, zertazia zehazki, hor basik behin eta berriz dekelagakua, baina zeratik handek behin eta berriz hori? Bueno, behin eta berriz azkenian, abestia estan esaten deuna da, mundua bukatuko balitz, zeinekin gustatuko ditzen. Maitasuna eta ziak historia, no? Maitasuna, baina, bueno, lagunekin, parejakin, gurasoekin, pixkatoi, danakin lotuta joa. Bizitza dan bezala alegila, ez da? Hori da. Ona. Ze kolaborazio, beste kolaborazio matola eukiekena potentia, zer abesti? Eukin un La Mala Rodríguez, ekin egin genuen bat, beste bat egin genuen Canijo de Jerezekin, oik, espaldik, guain adibidez Flor de Toloatxekin egin deun, eta horiek 2019an Grammy irabaziztuten, eta hoire, pasaba bat izan da ez. Mexikar estiloko abesti bat indeu, trikitixakin, eta erronka ondila izan da. Azkenian bereien herritako musika entzuten egon naiz, eta lan ondila. Eta hori kistona beraztasuna izan beharrik giretzako ere bai, behaintzako, danantzako, azkenian, eta kolaborazio gehiago ikusten dira musikeren artean, eta hori, eharrek guretzako, ikuslentzako, baina zuentzako pentsatziat ere, bai, ez da, azkenian hemen bizita hontan beti, kaste jautanok, ni beste sukaldarekin bezala, eta zuen musikeron artean, bai, ez da? Azkenian beti ikasten gaude, asko ikasi duena da, Rafakinan, Los Angelesen ongeanian, nola iteun lana, eta beste era badaka lana iteko, eta izan da... Pero hori ze, estudioan? Kursillo bat izan da, bai. Eta ze irutu zai, ze ikusiloko oso berezia esateken lan jo, bezeatik itegi hauek, hau golataku bizita guztia bestera bat egiten, no ez tekia zetopatu dekor? Bueno, pues adibidez, askotan iten dugu abestu, eta behin ondo dola gutzi, baina honek behin ondo indare beste berroita beste buelta bat eman, da beste buelta bat bai. Abestu eta, bai, oso... Gorra izan da, gorra, baina, bueno. Zenba denbora kostatu zaizue hau martxan jartzen? Duela 2 urte hasi ginen. 2 urte, Bai. Bai. Baina, bueno, bitartean zuzenekoak jotzen egon gare, bai. Hau ondo egin hauk, ez? Ezin hobe, hori, ire kontu gola jungoitu pusketa horiek, iko laukeratu ekelako. Eta ez dituko xue ongo karratu alin bazolek, lasai honai, hori ziok, ezin hobe. Bueno, Xabi, hemen bagitxestik, pixkanaka. Aragina markatu deu, hemen txerrilare jarri deu martxan, barazkik moztuitugu, jungo gea Bilbaino, Mala Espera txokoa, eta ikusiko zuen bertan, bain dizkigue sopak, eta ere bai japonesak. Guazen ikustea, guantxe bat hor bueltan, ea autostatzen deun, eta jarraitzen deun errezetakin. Haupa, Jurgare gitanaz, Miribilan nauzue, Bilboko auzo altu baten, hemen ikusten zuen iratzien, txoko Malasperan, da, bueno, geurre jorratuko gongaize, izango 10 Asiako sopak. Bueno, gaur prestatuko guzen sopak, 3 bi izango 10 japoniarrak, eta bat Vietnamekoa. Orduan, japoniarrak izango 10 miso sopa, oso ospetsu dena, eta baita ramen sopa, ezta? Bertone oso niko zagune da, gaur egun, jatetxipe badauz, bakarrik ramen ikin dauzenak, eta guk prestatuko eguna izango da Po Express Vietnameko kaleko jateko sopa famatua. Gurko errezetiek, bi parte dekoz, lehenengo ingo gune da, jengibrie eta txalotak laban erre, 20 minutu gitxi gora bera, 200 gradutara, eta atarata gero, ingo gune da, gure espeziak, hiltzea, anitz txinatarra, da berakatzapurtxu bet erregozi. Txarrotari etzaguek endu azala, baina jengibreri bai. Jengibrie, bueno, gaur egun Asiako sukaldaritzan asko erabiltzen da, Tailandian ostera, galanga erabiltzen da. Deitzen txakona, Tailandako jengibri, ez da? Zapuera purtxu bet ezberdin edeko, abe oso gozoa da, da purtxu bet, potentziatu edo egiten deuz, gure osagaizen basaporiek edo saldana batez, bezta? Nik Japonen bizin ingen nien, trenien joaten ingen nien,
makinek, saltzeko, hemen Coca-Colak eta saltzen diezen duen, hane nik egunero daten dauen oiozkoan eta jengibrien saldie. Gana, hotza egoten bazan, apurtxu bete gorputze berotzeko. Oneri, botako txagu horizoa, 200 gradutan 10 minutuen erreko dugu laban. Bigune da gure espeziak erregozi. Orduen, botako txagu horizoa apurtxu bet, gure kasolatxoari. Hemen Malaspera txokoan ekin duguzena da tailerrak, sukaldeko tailerrak emon, badekuz alde batetik urteko klasiek, orduan igual grupoak egoten dira urte osoan entorten dizenak, eta beste alde batetik monografikoak ukikin duguz, ezta? Egun baten txinatar jatekoa, beste baten peruarra, japoniarra, mexikarra, euskal sukaldaritza makaioan monografikoak, ertoko intxaban prestaketa ezberdinek, eta apurtxuetan entarik, ezta? Gero, egoten dit team buildingek, enpresako afarizek, da apurtxuete gauzasko egin dugu, ezta? Catering apurtxuetan entarik. Erregosten dugu zenien, gure txalotak eta jengibri gehituko txaguz, eta horren ganera ingogo apurtxu bet gure saldie. Dain itxibigune da 20 minutu egosten, gure espeziak eta barazki herrien sapori ondo hartzeko gure sopiek, ezta? Gero ingogune da iragazi, espeziak eta barazki sekentzeko, eta berto negoziko duguz arruz nudelak. Hone baita izela, Vietnameko jatekoan apurtxu bet ezagun hauak arrutzinak baino, ezta? Gan dibotako txaguz gero bizaltza, bata siratxa, tailandiarra, pikantie, eta bestie joizin. Apurtxu bete gozoagoa dana. Baina gure sopieri apurtxu bete guarnizioak edo ipinkiego, ipingo txagu okela apurtxu bet, arrutze egozize eta marinetan egon dana. 24 ordu, sojagaz, ikuste zoan bentzelako kolore baltzadekon. Da Julian erara moztuko guzbe bai, okeli eta baita tipulatxoa, ezta? Badekuz gure osagi guztizek ja, prest, hemen ikustezue txalokelie txerratan ebaike, gordinik, beran saldiegaz amaituko da preparetan, soja brotie, gure arrutza egozize da gero sojagaz marineta, eta tipulatxo ebaike. Zein godu azkenengoa? Gure arroz nudelak, saltzatik atara, eta platereratu, Joseba, esperot guztoko izena, gurko gure sopan masterclass edo tailerra, da zebez, urrengo arte, eskerrik asko. Ai, ama, Jurgi, eagundoko sopak inditugu etxekia moskeatuko gaituke, baina, saiatuko gaituke, ez da, holako txukuna egiten. Mi esker, bezarka bat, eta este aurrengo aldia, eta este gazkena izango, ikusiko jau berriro, bezarka da handi bat. Gurean jarraituko deu. Hemen txe, aragia gorritu zaigu, guain, barazkitxoko hasiko naiz botatzen, eta hemen ebai, vuelta eman dio, markatu deu txerrilla, eta honeako bai berditut, lau baratzuri ale, zurituta, eta botako ditugu bertara, nik hemen barazkitxokin hasiko naiz, eta min gainai jarraitu bertiko ematen, Venga. Ondo. Iga dibidez, gastronomikoki, hainbeste bideatu ekela eta hainbeste lekuetan egon naizela, ze gustatzen zei jatea, zerrek liru datu igortikan? Ni sushi estalia, no? Bai, Sashimi, bai. Egia esan... Men inguruko japonez guztik ez dautzizkit. Bai, ez da, zukalde onaek, garbilla, txukuna, natuala, espezia pikantia, soja, xarma asko segak, bai, nire asko gustatzen. Suertiagan nea laba ere asko gustatzen. Bai, Umei asko ditzaile gustatzen, Eta nire semiare amorratu, imanez, bai, eta gustatzen, eta egia esan, gio nire nola atuna rapatziten da bestia, eta gorrini emate ziet, eta bestia, eta asko gustatzen. Oi, arradek, Jode, gauza garra, eta etxien arrapatutakoa, gaina bakiz guzti esate jau, no? Hoy ni lagun bateak utzi zian, el pescado que pesco yo, el tamaño le pongo yo. Olako arrapau dut, nahi esata. Ai, ama. Eta hik etxian zezuk aldetzen dugu bestela? Ni nago gauza errexak itxekua, arrozalako bana, pasta, gero... Balekua, oso ona. Guk hemen gora etortzea ditu jendean aurrian, baina etxian ite jau, bezala, Arroza, pasta, aragi jarreboxauta, eta raia bai, eta venga, vuelta eta vuelta. Gusto eta ondo janei badeo, restaurantea gute datu. Bai, Diskutitu gabe zenekin behar duen harrikua, ez da? Bai.
Ondo. Eta, adibidez, bidaiatu ekenian, orduan, noiz azitzan nahi de sushi hori jaten? Japonetik bueltan, edo jumeño leheno ya salia izan? Ez, bera, hoi, Japonea junez edo alamabi bat aldiz hola jiran. Eta lehenengo urtia izan zen 2004an hola Fermin Muguruzakin junitzala. Eta denak sushia jatezen bitartean, bateria eta nik jute ginean, oliaskoa jatea, oliasko produktua jatea. Eta ja behin probatu nunean, ostra, Gustavo. Amorra, bai. Ramenale, bai, eta bueno, dana, eske dena. Gauza, erraitu gainea, zapore mordo bat, konzentrate izkile, sopak nola iteituen, un mordo bat sopak inda, zapore errak bilakatzen, bai. Bai. Bueno, hemen, vuelta eta vuelta, barazki goxatzen hasi dia, Laizter perretxikok, eta ondorengo gotako ditut. Hau nagazu, erditik moztu, oiek, organikoa bota bera, batzu ja, barroa botako etonea, esan dizut erditik da ni jamani joan. Ingotena, bitzat, zapore gehiago askatzeko, erdikan moztu, eta barroa, bale. Hoi listo dakau, hoi listo. Beitu, nola egin berdeu kurruskari berezi hori oblea hoiekin? Bai. Emango izut hemen, brotxatxo bat, ur pixkat. Urakin ez, bai. Bai, ur pixkat. Eta ingokenek, ezetasun emango jok, eta geho, bestia jarriko. Ez dakit iru olau dauden. Bueno, pare batekin nahiko. Batei ondo ezetu, hori erdinan jarri, eta gero bestia gainetikan. Eta gero, irukitxuak moztuko ditugu, bale? Bale. Ba, iztak txerrik itxarraka, ondo. Oen hau gainean, ez da? Hoi erdian, eta bestia gainean berrize. Eta berriz dura. Bai, eta igual jarrizak hemen, ezetasun eman jok, eta gero txapela barruan jarri jok, bale? Bai. Bueno, eta kontua galduta dakak, zenbat kontzertu emandakoa zean. Bo. Asko. Ba, bera, 15 urtekin hasi nintzen etzakitaldian. Gero, Fermin Muguruzakin, bai, jiran, egizen bat urtean, urte pila batian. Gero, de Solanos taldean. Gatorre, pare bat kantu gartiziotelan eze, miaior. Hip! Hora, eundokoak iteituan horre, ze festa giro dituan, ze urte dituan hori, 2003, lau, 2004an, hasi ginen. Bai, nik hortzen nitxezkan, bai, nire puri-purian nitxo ni ordu, ni. Zenbat urtenekan, 2004an, ba, hori, 19 urte, festa giruan, une oro, festa giruan, da hor, ibilitan nitxo, irita Fermine ikusten, bai. Jode, eundoko garaiak. Imagina kontzertu. Bueno, gainean, zago bustitakoa. Bai, oidek, bustitakoa. Eta oidek, igual ez, gainetik igual egon baino pixate bai. Eta gero bestaldetik bai. Bai, eta hola, forma hona hartziken hola. Gio, moztu eta itxatxita geratzeko. Eta ordurek, oide, Ferminekin, Esnebeltzakin, esanek, zenbat aldetan ibiliaiz? Ba, hoi, etzakit, gero Fermin Muguruza, gero De Solanos, Lau Itzal egin nuen rock talde bat, Esnebeltza, eta gero ni bakarka. Bakarka, eta orduan esan dakoa, ez da, kontua galduta, hainbeste kontzertu eman da, ez da? 3.000 iristen jugo, ne? 3.000, Bai. Pixka baska kontuan, bai, ni aita bezala, kontua galduta esatizekakela, gero esatio zenbat errezeta, eta tanak, oita marmilla, ez da. Ai, ama. Bueno, oire guk atuna bezala itxeia, hoi, bai, no? Ala berdik, ondo. Bueno, eta hoi guztitatikan, guain bakazu igual horre esatezura puntxu bat, esatezu, jode, urte hauek izan ituan roka gotzen kistonak, Ferminekin, hoi berriro jaioko banituan enian galduko, ez ekize, eukikoituko hor gauza batzuk hor, esan ez, berriro jaioko banituan bai berriro ingonizkian, ez da? Bai, hoi berriz ingonuke, bai. Hau izan da, adibidez, etzakit garaiak izan zian, oso humian izan orduan, 15 urte, trikitisa txapelketetan da ibilita, gero, etzakit sortu genuen, eta gaur egon gaina Esnebeltza guandikan 3 etzakiteko gaude, 3 kide gaude guandikan hor. Pasada bada. Hori ere arra izan biharik, ez da? Zueko la mantentzia inbeste urtean, ez da? Ba, nik olako taldetan ikustetena da, ona, laun artia. Osa, familia bat bihurtzea dena, eta hori Esnebeltzan adibidez, izugarria da. Musikaz aparte ere hor gaude, danak. Eta guain segiratuko zeate, soziadea juteko txoko bakarrikan faiak itea, oso zertako geratuko zeate, ez da? Faltan putako zeate, arrapilua, ez da? Bai, bastante gatzuk, soziadean jutekuak, eta guk, hola, bileratxo bat iberro animado, soziadean ite du bilera. Bas pare, ez da? Hala, berdik, Euskaldun jarra bezala, ez da? Nortasuna mantentzen.
beste bat hemen gainean? A ber, hor beste bi daude, nabek hau hola txeutzi, eta ja demorazeko hola prepatu zen beste berdina intzak, bale? Bale, hemen ningo etena da, niko nahi, azalak enduko jot, eta jengibria raiatuta botako edo arroa. Bale, bagizta txirrik itxarraka. Bueno, eta hoi guztitan bazeki zaila ekela, baina etxekite, eukiko kontzertu berezien bat, esatekera, hau izan nuan, plaza berezien bat, errepikatzeken bakoitzen esatekela, eske hemen jendia erotuta jartzek. Bai, txugu. A ber, hor bado, beti izan dut Amorotoko plaza beti gustatu izan dut zait, uste askotan jotakoan, ez gaina, talde ezberdin egin. Eta gero badaude, anoetan jonurian, Real Madrid kontra, Samamesen jonurian, derbilan, betiako gatzen, eta gero Camp Nouen jonun, beste behin fendun. Zizan berri gorzea, laroita marmilan pertsona da horrian jotzia, Alare gero dek, la hostia gortzea, jotzen nago eta ez eitzen. Pasatzek, kontuatzea. Ia irian, ez da? Bai, pasatu itek, kontuatzea. Hemen ebeitu, jengibria raiauta botatonea, eta sobratu zaiten busketa laukitxotan ningo etorrela, eta egosteko botako jot, hemen txerri jaie bai, sustantzia emateko, bale. Hau dena, martxan. Oso ondo, hemen martxan, eta guain, bota jotela jengibria, ia dana dakala bertan, guain da, sasoia botatzeko mijo pixkat, honek izton sustantziten, nik esaten dut iten detela batzutan ramen korrikalari bat etxian, sopa korrikalari bidazkat, bat normala eta bestia ramena. Ikartzek hau, iteitu lau barazki, salteatu, hau botatzek, ur pixkat, arrautz pare bat egostituk aparte, eta indek sopa, afaltzeko. Eta gero beste sopa korrikalari bat sekate bai, iteiatela etxian, eta abekren bat sartu, piper bat, txoixo mutur bat, egosten uti fideo batzukin, eta gainean gelditzaken grasitakin, piper saporiakin da fideoak egosita, sopa korrikalari. Hoi Julian egakutzi zin, Julian, zauzko aitan lagunen bat. Eta ite jat presa daunian, ez tegonena, baino, poteko zerbaiten baino, hobeto. Bale, hau listo dakau, hau listo, eta hau bota berdet. Bale, hori alumene eundokuak indakoa, zeate, ez da? Bai. Ba, eske justu gaina etzakiteko bateria oialumekua da. Bertako semia. Orduan, gure lehenengo kontzertuan izan zen etzakitena. Bai. Eta ze oroitzapen dazkak? Oroitzapen latzak, gaztia gaina, eta parranda latzak itxen garen orduan, da... Gaur ja ez ditukiten? Ja, gutxillo, bai. Bakik. Eta... Goatzen ez asko, oielumen behin jo genula hanje dualde, eta etzakit, eta oraino jarri zan, oso goguan dakat. Ona. Bueno, nola zea, hola, zemuz peatu da hori, igual urgeio behar deu, hau zemuz behar deun. A ber, vuelta mongo zio. Bueno, hemen ikustia peatu dala, hemen pixa gehiago faltazia egula. Bai, bota jo pixatu gehiago, esetu za pixka gehiago. Oide, bildurri gabe. Sartzen zaio, hemen bai peatu da honekin, hola. Oide, eta gero presio pixate maio, ondo peatzeko. Perfecto, ondo. Eta iretzako zein izan dugu zuen taldeantzako esnebeltzan indezuen abestirik, hola, bereziena... Asko izan dira. Gaina, azkenean, galdera hori askotari indiat, eta ezin dezu esan. Ja, hori da, ze gustatzek jo, aita o ama, bai. Batzuk garbi ukiko je, segun zelia daukien etxia, baino. Baina, oso berezti izan zen korrikako kantua itia, euskarako kontseilutua, kilometretakoa, euskararen aldeko kantu desente azkau, eta hori oso berezi. Oie, bete iteia azkenian, ez da? Gero guk lehenengo kantu ingenuna presoentzako izan zen, eta hori, adibidez, lehenengoa izan da, oso matia du. Eta zein de kantua beti eskatzein, eta kontzertu guen jungo ez dizka berria plazaratzea, eta eskatuko jesea 2005ko kantua, hau intzak, Mira, aurten justu giran eskatzen zigute zapatoa zule. Ondarrun festatik zapatoa zule. Tango kantuak ukin genuen. Eta ez genuen batean, zenia jotzen eta datorren urteako isiekatu zegoen. Bai, prepatu inbiarrezko. Bueno, hemen txe, aigaituk lan agindain, sopa martxantzekau, txerrilla egostentzekau, eta obleak indazezkau, geho moztu eta pregitzeko. Beitu hau hain zingo deun, beitu hau, geho gola zingo deun, Hau ja, peatu eta ikuste diala daudela, desente, eskuan dana peatzen zait, eta oso simplengo dugu. Itxengo dugu pixka lehortzia, ez ditiko, baina hau da, hartu, moztu eta prejitu. Etzekak beste mistorikan. Eta honek iteik
bokabitzak da bezala, geho puztu ingoek, nola arroza lehorraeken, geho igual puztu ingoek eta kurruskari gehatuko, ikusiko zue. Baina bitartean jungo ditu beste reportai bat ikustea, ados? Perfecto. Eta hola, sopak erdin daukiko iski hau, eta hueltan, ingo iski haunaek, plateraratu, hemen, bai botako ziotau pixkat, oso ondo. Arra usaila botatzen hor sustantzi bat emango ziok eundokua. Eta jungo geha erreportaia ikustea, Irunea eta ikusiko zue indigoe abenduko egutegia txokolatezkoa. Kaixo Joseba, hementxe gaude berriro, Aitziber naiz, Irunen gaude, txokolatez de Irunen, eta gaur prestatuko dugu abenduko euskal kalendaiua. Proiektu hau handela ia 4 urte hasi nintzen nire aizparekin, eta bueno, txikitatikan niri asko gustatu zait daude turroiak, gero daude baita ere dekorazioa bolak, zuaitzan jartzeko, tiruletak tematikak intzea gabonetakoak, gauz asko desberdinak. Guk eskaparateei garrantzi handia ematen digo, porque azkenian politxa gelitu behar du. Eta guan arte egin dugu belena txokolatezkoa, eta aurten erabaki dugu jartzia belena desberdina, nola lehiaketak egiten dira eskaparatekin taula, baditugu sari desberdinak, eta oso pozik. Denda ezautu dugu, produktu batzuk ere bai, orduan guan, nahi badezute, pasatzen gira obradorea, eta prestatzen dugu kalendaiua. Gure egutegia egiteko daukagu lehenengua txokolatia, bere temperaturan dago txokolatia, eta gero daukagu, hau da, txokotransfer, ez? Eta hemen jartzen dugu guk nahi dugu marrazkia. Hau diseinuak egiten ditu, aizpakainuak egiten ditu. Marrazkiak daukagu, gurekin zer ikusia daukana, por ejemplo, olentzero oso garrantzitsua dela, gero baita ere daukagu Euskararen eguna, Santo Tomas ere bai, Euskal Herriko gure egun garrantzitsuak. Eta manga pastelera txokolatia hemen jarriko dugu, eta jungo gea betetzen txokolatiarekin. Daukate tinta berezia dela, badaukagula jatia. Eta gero, desmoldatzeko, hau, da, kalkamonia bezala. Azalien inberrin, txokolatekin iten dugu, eta gero kentzen jogu bere plastikoa eta gelditzen da marrazkia. Kasu hontan, iten dugu beti, txokolate txurriakin, zertikan, beltzian edo esnian, marrazkia ez da hain polita gelditzen. Eta gero baita ere, daukagu beste bat, dala kajatxo bat, eta barruan dauka, segun zeguna den, dauka barrenin txokolatina bat, tokatu dezake izar bat, edo nazimientua, gabonetako figuraren bat. Hoiek ja ditugu prestatuak ja, orain gelditzen zaiguna da, ozkailua eramatia, eta ja, oztutzen danean ja, buelta emango dugu, eta ateako zaigu fitxa guztiak. Ozkailuan dago bitartian, erakutsiko zuet beste formato txiki hau, direla turroi txikiak, sabore desberdinakin, eta gero erdian ikuste dezute jarri dugula teknika berdina, marrazkiakin. Prest daukagu gure marrazkiak ateratzeko. Orduan, hartuko dugu bandeja, hemen jarriko dugu, buelta emango dugu, eta hemen magia sortzea. Guan kentzen dugu, eta hau da transferra, eta marrazkia hemen gelditua. Gero jarriko dugu danak ordenean, gure kutxan, egunero pieza bat hartzeko. Kalendaiua osko gustatzen zaie umiei, egunero jate dute pieza bat, 24 arte, eta gero ja, 25 ja gabona dira, olentzerokin, disfrutatzeko opariakin, eta ondo pasatzeko. Bukatzeko, tapa jarriko diogu, eta lazua, eta prest daukagu ja etxea eramateko. Hemen gelditzen gara, aizpata biok, ikusi ez zuten nola egiten dugun kalendaiua, etorri nabel maizute Irunea, txokolatea daztatzea, txokolatez de Irun, eskerrik asko, eta hurrengo arte. Agur! Hau, Aitziber, mila esker, egia esan, zenba gustatzen zaioen umetxoei kalendaio hori, Nik ustet nire semiak inoiz ez diala iritsi 24 txokolate horiekin biztan, Beti zulo batzu tapatele, kaia manez, ez jateko hainbeste. Jan behar dia, baina tokatzea nahe lagunak, mila esker, eta gurean jarraituko dugu. Hemen txebetu sopa zeitxura hartzen nahi dan,
Oain ningo deuna da igual hor dauden apartxuak eta pixak endu, koipi ere baikentzeko, eta hori do, ezin hobe. Hemendikan pare bat minutua botako jau tofua, utziko duzu kaldatzen, eta bukaeran esan duen bezala, belarra botako izkio. Eta hemen kurruskariakin jungo gea. Kurruskari aiteko hemen, ekilore olioa jarriet berotzen, eta ingo deuna da, aldeu labanakin moztu, baina gora izekin ondo ibiltzea. Ingo zeunek izkineko kendu, nola hau bakarrik ailgadian, eta kurruskari gehiena emango ziokenadek arroza. Orduan, kenduko zio horrela, eta guen, hartuko jau, tola xe, irukitxuak moztuko dituk, bale? Traka, eta hau berua honian, prejituko deu, eta jarriko papela, geho papelea ateatzeko. Hola, kurruskariak hobeto geldituko ja, eta hain koipetxu ez dia geldituko. Bueno, eta lagunak, badakizue, abenduan, 14an, maratoian eguna hundila dala, aurten, minbizia ikertzeko bildu behar dela dirua, eta bakoitzak aldun neurrian, bere ekarpenak egin ditzala. Venga, animo jendia. Bueno, eta hemen, esan bezala, martxan gaude, beste sartai bat jarri berdez, zera txerri hori jegozita gauna, ingo diouna da, xerra batzu moztu, eta ingo jau tostatu, gio, sopan gainean jartzeko, bale? Eta, Xabi, aurtengo bira, danak izango ditu bereziak, baina aurtengoak ikutu bat eukikoik berezia, ez da? Eta festa potente bat topatuko deun nun baiten, edo no azaldu bergaitu. Guazekio kontzertun bate azalduko baitu, horrez nebeltzak nik pentsate sare sozietan eskegiko dituzuela nundik noen diko zaten, baina festa bat berezia ongoa, ogeo bukaerakoa hori guen digan ezin da kontatu. 2008ko dakau bira berezia antolatuta, diskoa orkesteko ere bai, noski, eta azken bira. Eta noski 2008an kontzertu bakarra emango dugu, eta hori ja berezia izango da. Ze 8 diskotan kolaborazio pila pasadia hortikan, eta danak ekartzeko intentzioa dago. Eta baldak izuen nun izangoan hori. Hori leku ondila biharkoek, topatu, Txauze gondartza igual balitxoik. Ikitxea bialde bintzen. Bandi baki baina zine kontatu, Eta 2008ko historiak ja kontatzen, eta baldakik 2008an kontzertu hori bukau eta geho zein goeken. Ez dakit zein goten eginaz. Ez dakit, baina deskantxu bat, hartuko deskantxu bat. Hoi beti endotortzek. Bai, egin beharra bakarrik. Seguru, guendik ez da 8 ez gaitu sartu, 8 bukatzen, eta seguru ja pentsatzen nahi izela zerbait. Ez? Bueno, azkenean baki burua ez tegeatzen. Burua ez tegelditzen, ez. Zorionez. Eta jobilak eta baldazkazu, egun libretan, ose egiten dezu zure... bueno, bizikleta, nibili... Txirrindularia iz, Mendian, errepidian, nun gustatzen zait. Mendin, Ez eiz elektriko dietako eta nibiliko. Ni bai. Ai, me katxe la marra. Bera nahiako la egizitu que bai. Launak ezin dizkizegi, bestela. Haik egin biltzen jo. Baina anaia emozionautazio bizikleta horiekin. Esatik dekela... Pasada, Pasada, Bai, mendi puntaino iriste, ni bestela nakapaz, izotzeko puntaino. Eta puntaino iritsi, aljetxik, kiston katxarroa, itu gaina, ez da? Bai. Guain gaina, daude, gauza bakoitza. Bai, dirutza bali dute, Hori ere, bai. Ondo protejuta jutela, beti kaskua eta hori eta egitetan jarrita, no? Garrantzitsua. Nire moterua banauk eta... Bai, Eta, nundik noa gustatzen egilitza, zen mendita jutea iz? Ba, nire otxura dakat ongia jotzeko. Ongi, justu hor, azpin bizinauk eta... Azken, denbora asko ez dut eukitzen eta... Hartu berta jo eta goxatu eta... Jo eta jetxi eta... Ba, nean nahiak eta horri biltzitu beti, handatza aldea, paot aldea, itziar aldea... Kiston lekua zeudek. Eta nahi, Joseba, noiz hartu berde bizileta eta... Ni hobi gehiagiz, eskaz, Xabi. Hobi gehiagiz, eskaz, bakarri falta zeiken hauen bizileta ekarri eta bendira biziletan. Bai, azkenean arrantzak, surfak, perretxikota, beti zeo zertan nahi gaituke, bai. Eta esate ziotu, pare, guen kosuntzingo ja. A hau, Venga, hola, berdik, igual pixka beru o berdik horrek, Ba, ez nahi kondo ziak, nahi kondo. Betu nola pusten dian hauek, Botako ditugu, gehiagi botagabe, pixkanaka. Vale. Eta ingoten da, gero, hausi hartu, bertatik ateatzeko. Vale. Ajuna, itxirrek itxarraga honea, Xabi botatzen. Buelta eman, eta pixka tinda dauden nian, gero atea. Vale. Gehiagi ez bota, ez dela peatu ingo zaizki, vale? Jungo haituk. Oain hau egingo izki jau, eza hoen peatu zaizkitek egin. Vale, lasai, ez tio kuido ikan. Hola, que oso artistiko egin. No, jartzen jugen, Justu, ozea, bokabitzak eta bezala izaten da, holako zerbait. Vale, hau listo. Haure, hemendikan pasa berdiat. Honek ez du olio tanto ikan behar, Zeratik ikan? Bakuzue, behar nahiko koipeaka, plantxan.
Huelta, eta zuzenian jarriko deu, platerian. Vale, inbiarretena dago garbitu, xibuleta moztu, oiek jatea eta aurrenak sartu, Xabi, eso ez. Hemen Jarri ja papela hemen. Hemen papela koipia hor gelditzeko, vale? Bueno, eta saioa bukatu, eta Durangoa, ez da? Areanik, bai. Zuzenian. Korrika batian, bai. Gaur gaina ikasleen eguna izan dek, eta goizian ikasleekin eguna gan. Eta, ze esan du ikaslea, ze topatan iritsitu genian ze irutu saioe. Ba, oie... Hain famatu aldan ere irakaslea, Ba, guztai bilitu, guztua. Ikasle eguna beti izatea, oso berezila. Gaina musikari gehinak anoteia estanian, eta... Oso bolitu izan da. Ona. Eta bihar ere, bertan egon goaiz, edo itzaldien bat ikusiko bertan, edo ze plan dakak? Azkenian autoekoitzi indio diskoa, selloa dakau, eta balaunkakin batea atea dugu. Bozgora eta balaunka, eta tokatzen zaiguan egotia. Vale. Tio ninber, eta... Ea, dana saltzean, ez da? Asko behintzat, asko sinatu eta argazki asko atea, eta... Jendia, ze argazki asko eskatzen zikita gero dizkaztik ematen, ose? Batzuk badia. Batzuk badia, bale. Firma dizka nitea, Argazkia dizkakin eskuan. Intentzia gau behatzian, taldeko guztikan eoteko. Taldean asko geha, 10 lagun geha, musikari, eta azkenian intentatuko da neoten bentzetzen. Eharra izan bihardik, inberde zuen azken kontzertu hori, ire kolaborazio guztiekin, egia esan, oandik 2008, baina izarrera pare bali mozka ni ja erosiko eskiat, Irrikitan, egun hartan aneoteko. Hori egin zio. Innazio, ona. Bueno, bagoaz, Osea, teko txuia, o? Bai, vuelta, eta kanpoa. Eta hemen, behitu, inberde una da, ja hau, platera datzen jun. Bueno, igual beste minutu bat utxiko jot hemen, Ikusi eta hor bai, tozpune pixka gehiago, irekin fuerte bat emango jot. Hau listoak hau ja. Haure bai, hemen platera. Profesionala iten bokabitza egiten, Arrozan bokabitza. Eitu zak, probatu zak bane gauetakoa. Hemen, azpiko hartuko diau, hotzago egongoek. Jartzen jo. Oso goxua. Bai. Aurrengoa bizak, igual olibia hotze ditxon, eta pizkat guandigan torzito zeban, no? Kurruzkari jaituk, No bitzuko du, Dan este jangota. Geo bai jango ditut dana batea, gaur egun ikusten. Bueno, esan dakoa, inberdeuna da hemen. Barazki moztuta dazkau, txerrilla erreta dakau, kurruzkaria listo, platera eratzen hasiko gea. Vale. Eta ire saletasuna musikana txiki-txikitatikan helduan trikitisa? Txiki-txikitatikan? Ez. Azkenien txikita nik ez nekin zertzen trikitixearen. Ganai hortan gaina oso leku guztitan erakusten zan. Gaur egon musika eskola guztitan dago, baina. Garai hortan zan, inguru hontan bentzat bilabona gara jomaztien ikastea. Eta nehatxeagatik, nehatxeai gustatzen zaino asko trikitixea. Eta, beak ematen zian bilabonaino, han ordu beteko klasia hartu, eta buelta. Eta, geho, noiz izan nuan nire igadidez trikitixa ikasi guan, eta txein nintzen, haundin nintzen trikitixa jotzen, txapelketetan, obestia, o nola izan nuan nire iritsi arte ez nebeltzako. Ez nebeltza ez aurrena beste taldi haugana. Ba, etzakitekin. Orduan izan za, panderista behar nun, da beko pixi bagexin nintzen launa prezen nula, eta ua panderuan engantzatu nun, gaur egun ez nebeltzako gitarrista dela. Eta ja, Euskal Herriko txapelketak irabazi genitun, eta gero Italiara joan ginen munduko lehiaketaran, diatoniko lehiaketa itxea. Diatoniko lehiaketa, eta hori zer da, zer gazki? Trikitixa da diatonikoa. Auspu aldea gatea bestean mutu, tekela berdinean nota diferentia itxea. Hori da, eta han elkartu ginen, Euskaldunak, Irlandesak, Kolombianuak, Rusuak, danetik. Eta nun jotzeko lako instrumentua leko gehiotan? Nuntzekateko la potente... Oso ezauna da Mexikon talde babado, Los Tigres del Norte. Oik adibidez erabiltzitek soinu diatonikoa. Eta Irlandan ere bai, musika irlandesa, eta... Katalunian ere bai. Bueno, indio hemen historia, Baitu. Hemen txekau, eundoko, belar puxetat, eundoko sopa, belar freskagarriekin, txerrilla hor egosita geho prejituta, eta hoi gutxi balitz, kurruzkari batzuk hemen lagungarri bezala. Bueno,
Azteko eta be, mila esker etortzeatikan. Eskerrik asko. Segitu goxatzen Durangoko azokan da goxatu barazten area juten ian da nahi. Eta guemen jarretuko dugu koxinatzen. Eta esan dakua, 14 maratoian egun handitia bakizue ekarpenakin, danontzako hobeto data. Besarka handi bat guztioi, eta bihar nagazu ere, anibiliko geha hueltaka Durangoko azokan. Besarka handi bat. Apa.